Etengabeko erasopean jarraitzen du Gazak. Ehunka hildako eragin ditu dagoeneko Israelen ofentsibak. Milaka zauritu eta 100.000 errefuxatu inguru. Egoera honen aurrean, neurri diplomatikoak berehala har ditzala exigitzen dio Europako Parlamentutik Catherine Ashtoni Euskal Herria Bilduk. Israelek Europar Batasunaren aurrean duen enbaxadoreari dei diezaiola berehala. Estatukideek beste horrenbeste egin dezatela. Eta Europar Batasuneko estatukideek Israelen dituzten enbaxadoreak erretira ditzatela Israelgo ofentsibak jarraitzen duen bitartean behinepein. Gazaren aurkako ofentsiba berehala gelditzeko exigitzen dugu. Ekintzarako ordua da eta Palestinar herria babesteko unea da.